dakit, balio uste dut oso onak transmititzen zizkigula. Eta argi utzi nahi dut gaur guzti horren klabia pertsona bat zela. Ales Bergaio. Kriston lana intzun, zerotik, herrian existitzen etzen kirol bat ten alde intzun, okerrez banoz beak horeretan eman azitun lehenengo pausuak, ezta? Bai, ez dakitena da izena, zeana klubaren izena, ez dakit bat horren tilan bat zehola harinbide izeneko, zerbait jola entzuna, berai entzuna, hola, eta bai, bine, bueno, hemen hasi zen zeakin, nik izautu nun beste batekin, Alex eta Juan Luis, bine bai, biek etortzen zin, akortzen etortzen zila bizikletaz, hor, zeakin motxilekin, eta hortxe, joten gian zaita. Bai. Batuz, jende asko pasada judutik, zuk zinei galdetzen jozu oihartzunen, eta zeuru, eskola garaian, noiz patxez, pixka mato, indula.